Udalak aurkeztu zizkigun hainbat proiektu, hainbat aukera, batzan gaur egun gauden moduan jarraitzea, bi eraikinetan, baina hori ez dugu irtenbide moduan ikusten, oso zaila dalako kudeatzea bi eraikin. Beste aukera batzen aurreskola handitzea, baina nahiz eta handitu arazoak bertan jarrituko dute, eta beste hirugarren aukera bat da beste leku baten aurreskola berri bat egitea. Eta guk uste dugu hori egokiena dela, azkenean aurreskola handiago bat egitea, gela guztiak eraikin berean egotea, eta dauden gaur egun ditugun arazoak, espazio arazoak eta bero arazoak, ekiditzea. Hemen bero itzela egiten du, hiru gela ez daukate ventilaziorik, ez daukate aiestapenik, bakarrik gela bakarrean dekogu lehioa, eta horre bero itzela egiten du, eta batez ere eguzkia jotzen duenean, eguzkia jotzen du egun osoan, eta temperatura asko igotzen da. Gaur egungo udal gobernuak saiatzen da partzeak ipinten hori arazoak konpontzen, baina azkenean partzeak dira eta arazoa mantentzen da. Aurreskola hemen egitea erabaki zutenean, ez geuden ados, ikusten genuelako arazoak izango zituela, txiki geratuko zala, eta denborarekin ikusi da, txiki geratu da lehenengo momentutik, ume pilo kanpoan geratuko ziren, baina azkenean aurreko aurreskola zabalik mantendu da, kanpoan geratzen ziren umeentzako. Beste gela pare bat zabalik mantendu dira. Gaur egun hemengo aurreskolan daude urte bateko bi gela, 13 ume gela bakoitzean, zer urteko beste gela bi, 8 aurre gela bakoitze, eta gero goian beste aurreskolan dago urte bateko gela bat zabalik, eta momentu honetan daude 11 ume. Parte hartze prozesu baten ondorioz, aurreskolaren inguruan dauden eragile guztiek erabaki zuten udalari eskatzea eraikuntza hau esala egokia ume txikiak edukitzeko, dituen arazo guztiengatik eta sortu diren eraikuntza honen arazoengatik, beroa, toki txikiak, leku txar batean kokatuta dago, eta horren ondorioz aukera irten zen plaza honen inguruan beste tokiren batean aurreskolaren eraikuntza berria egitea. Eta udalak hori ikusita, pentsatu du eta aukera desberdinak baloratu ditu, eta aurkitu dituela hemen plaza honen inguruan bi lokalizazio. Bata parkinaren ondoan eta bestea hor goian Lapurdi kalean dagoen kantza multiusos baten ondoan. Eraikin honek arazo desberdinak ditu, eta barrutik antolaketa berria jarri beharko litzaioke, eta horrez gain, eguzkiak jotzen duenean asko berotzen denez, aire girotua jarri beharko litzateke. Ez diogu aire girotua orain jarri, edo ez diogu aire girotuaren irtenbidearekin umeak mantenduko, esaten dutelako aire girotua ez dela egokia ume txikientzat. Beraz, eraikuntza berrian bestera bateko ventilazioa izango du. Baina, honi irtenbidea emateko eta beste eragile batzuk erabili aldezaten, egokitu egin behar da, esan den bezala, eta horrez gain aire girotua jarri. Hori egin ostean, kultur sailari edo kultur arloari esango zaio, eragileekin hitz egiteko eta eragile horiek erabili aldezaten irekiko da, beste parte hartze prozesu baten ondorioz. Eraikuntza berria egiteko eta eraikuntza berri hori martxan jartzeko, eraikitzen hasteko, behar duguna lehenengo da jakin non joango den, zein izango den proiektua, eta horren ondoren kronograma bat jarriko dugu, eta kronograma dakigunean zein den, orduan bai esan algo dugula, noiz etorri daitezken beste eragile batzuk ona eraikuntza hau erabiltzera.